Atxaldeon denoi, ongiturri gaurko udalbatzarrara. Azten dugu udara eta gero lehendabizi udalbatzakin, eta azten geha bukatu genuen bezala, azkeneko akta onartzen. Kasu honetan ustaien 24koa, orkestuta dago dokumentazioarekin, ez dakit Hermes zerbait esateko puntu honetan, zerbait zuzentzeko ez euken, ez da, aurtzen ez da, idoia ontzat ematen dugu, bale? Bigarren puntuak, alkatetzat azezen egotzi ordezkarien ebazpen berri ematea, berdina, daude ebazpenak, nahi bezu zerbait galdetu, edo zen momentutan galdetu ezakegu. Zerbait desuezuek puntu honetan, Herme? PSE zerbait puntu honetan ez euken, EH Bildu? Bai, hiru aipamen dazkagu dekretuen gainean, sortzi behatzi dekretua eta 880 dekretuak bi herritarrei jarritako isunen gainean dijoa, bai. Bakea eta bizikidetzaren izenean aterazen ordenantzan pankartak jartzerakoan nola izan zan hitza erabili izana disuasorio hitza erabili izan eta orain isun harina bezala 300 euro arteko isunaren aurrean aurkitzen dira bi gazte pankarta bat jartzen ikusi dituztenaren ustezko izenean, ez? Ustezko izenean alde batetik ze identifikatu bazituzten etzan izan gertutasunaren gatik edo beraiekin egon zirelako baizik ikusi zituztelako. Bestalde, nola beste bi pankarta hitz berdinekin zeuden, pertsona berdinek jarri ote zuten edo esaten da dekreto horietan, ez? Disuasorio izanik isuna jartzea, eztabaida eukiren duen ordenantza honen gainean, eta iraingarria ez den bitartean, oztoporik jartzen ez duen bitartean berriro diogu, ez dugu inungo arazorik ikusten pankarta batean disuasorio ez den bitartean bakarrik, ez? Hori, 880 eta 880 dekretuen gainean. Bestalde, 915 dekretua aurrekontu partida batetaz hitz egiten da, bai, 0,2 bat, 0,162, 920, 3005 partida, baina 2020 jartzen du 200 bat zenbakikoa, ez? Aurkitzen deten partida hori. Azken finean, esan nahi detena da, 2020ko partida baten izenean dagola eta partida hori seguro batena da, eta seguroa partida, dijoa 2025ko partidara. Ulertzen dut, orduan, errore bat dago dekretu hortan, modifikatzeko, modifikatu beharko litzakela, ez? 2020a aipatzen duelako dekretu horrek. Esan duten bezala, hori da 915 dekretua, ez? Eta gero bestalde, daude beste 3 dekretu, bai, diala 954, 955, 956 dekretuak. Bai, hemen Lasarteko bidearen izenean hitzarmen bat sinatu zan, eta hitzarmen horretan taldeek zenbat, taldeek edo enpresek zenbat diruko aportazioa egingo zuten jarri zen edo hitzarmena egin zen. Hitzarmen horretan 3 enpresa zeuden. Bata Áridos y Hormigones Reciclados del Norte, 30.000 eurokoa. Hori da lehenengo
dekretua, esan deten bezala 954 dekretua, 30.000 euroko reklamazioa egiten zaio, ez? Bestalde, Arregi Etxabe Juan Jose, 100.000ko eskaera egiten zaiona hitzarmenaren arabera, dala 955 dekretua, horreaino ondo, baina gero iristen da Iparlur, eta Iparlurrek 150.000 euroko ekarpena egin behartzun hitzarmenaren arabera. Hitzarmena irakurtzen, hitzarmena ez dekretua irakurtzen degunean, 956 dekretua, Eskabaziones Iparlur SLUri eskatzea 93.952,80 euro. Orduan, pixkat, argituta gehatu geha, ze 150.000ko hitzarmena izanik, ez dakigu bi tandatan ordainduko dun, tanda bat ez dakigunez ez du ordaindu, edo errore edo errata bat den eskaeraren araberakoa. Ja, euken, bukatu esu. Lehendabizi puntuan esan desun izunaren ate dena hori prozesuan dago, nik uste dut hori aztertzen ari da idazkaritzan, eta hori bere prozesua darama, eta jarraituko da, aukera dakate aurkezteko bere alegazioak eta bar, eta prozesuan dago. Bigarrena, begeretuko dugu bere errore bat dago lala ez, eta esango dizugu. Eta hirugarrena, bai egia da gelditu ginela kopuru batean, baina ja ordaindu duzun proiektua eta gauza batzu gehiago. Orduan, proiektua kenduta ero, gelditzen zen kandidate hori. Horregatik eskatzen diogu kopuru falta zuela. Nik uste dut azalpena eman genienean kontuak antzinen, ezta? Hitzarmenean agertzen da, orain topatzen saiatzen airenez hitzarmena, baina hitzarmenen horrela da. Konprometitu ziren kantitate batera, zuk esandakoa hori da. Hori da, baina, txoin, haiekin egindako hitzarmenean, orain, begiratuko dut, eta horrela ja, vale, Eskabaziones Iparlur, amentxe, vale. Ze hau da haiekin sinatutakoa edo Babilonianeakoekin. Haiekin sinatutakoa, vale. Hau sinatu baino lehen, 3 enpresekin beste hitzarmen bat sinatu egin zen. Kasu honetan Iparlurrekin 2008ko maiatzaren 14an. Orduan, hemen, hitzarmen honetan, estipulazioak, bai, hori da, baina hemen, bale. Haiek konprometitu ziren 150.000 euro ordaintzera. Baina hemen hitzartuta dagoen arabera, eta irakurtzen dizuet horrela dagoen bezala, erderaz dago, sentitzen dut. De la citada cantidad se tiene por anticipada la firma del convenio el importe de 56.047,20 euros como consecuencia de haber abonado a la mercantil los honorarios de redacción del proyecto y sus modificados. La suma restante, 93.952,80 euros, se abonará del siguiente modo, tatatita. Hitzarmen hori guk eskura ez daukagu eta jakin nahi horren arira gustatuko litzaiguke hitzarmen hori ere eukitzea. Nik uste dut bere garaian horrela azaldu genuen, baina hala ere ez dago arazorik, uste dut ez dago arazorik banatzeko, ezta? Oraintxe bertan korreoz bidaltza izut.
Urrengo puntua, 3. puntuan dakagu tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea. Ez dakit, Herme, ez da, altezu ezer, euken zerbait 3. puntuarekin? Ez, eta urtzen ez da. Ja, sartzen gara 4. puntuarekin, behin betiko izaeraz onartzea aiu 31 azkarate garatzeko plan partziala. Bueno, nik uste hau berriun badala denontzako, herrientzako, azkenean da aurrera jarraitzen duela beste etxe bizitzako garapen bat, kasu honetan dakagu 460 viviendas en el ámbito de Azkarate eta de ellas 345 protegidas. Nik uste dut paso importantea dela, urrengoa izango zen paua onartzea, baina honekin bukatzen dugu plan partziala, nun azaltzen da nola izango da a grandes rasgos nola izango zen urbanizazioa eta dena, aunque gero zehatz mehatz urbanizazio proiektuan azaldu behar da. Hau lurraldean ez barkatu. Lurraldean jorratu genuen, hau batez onartu zen, eta orain da momentuan ebezu zerbait azaldu zuen postura azaltzea, pues, Hermes. Sí, con este tema, tal y como están las cosas en el país, quiero decir con el tema de la vivienda que es una de las mayores prioridades que hay en la ciudadanía. La verdad es que nos tenemos que sentir contentos, ¿no? Porque en Urnieta contamos nada más y nada menos que con 2 planes parciales de dos urbanizaciones de viviendas que yo creo que van a suponer un alivio y una solución al problema de la vivienda, ¿no? Quiero decir que está bien que tiremos para adelante con esto y tengamos 2 planes parciales de desarrollos urbanísticos. Votaremos a favor. Guk batzordean alde bozkatu genuen, esan genuen bezala, posten gera parkalekuen behar hori kontutan izatea, kontuan izanik txorita gainen egintzen aparkalekua egintzen gastua gehi aparkaleku bera alkiler bat ordaintzen ari gerela. Kontuan eukitzekoa izango litzake aurrera begira aparkalekuak dagokion tokian egitea gero kendu ez ditzagun, ez? Eta plan partzialaren aldaketan 72 aparkaleku jasotzen direnez, bestalde salestarren sarreraren aldaketa bat ere sartu da eta posten gera horregatik eta alde bozkatuko dugu. Eskerrik asko, agurtzenek. Atxaldeon gu ere aldeko bozka emango diogu ni, azkenean aipatu den bezala bi eremu garatuko dira, ustete 800 etxebizitza gehi izango dira, 700 piko herriantzako, eta hori pozgarria da, gainera eremuak ekarriko dituzte gune berrik, aisialdi zona berrik, parkek, kirolguneak, eta hori ere positiboa da, herrianentzat. Zerbait nahi dezue, zerbait gehitu nahi dezue. Ez da, agurtzen ez da. Horrein moskatuko dugu, baina azaltza goze txiki bat, baizik eta onartu genuena batzorden ondo dago, baina orain diktamina pasa genuenean gaizki jarri da, eta tekstu zar bat jarri da. Orduan, badenatu duena idazkaritza da redakzio ona, nire ez dugu duzuzu. Bizkatxo bat aklaratzeko. Utzi dezua edana da hirigintza batzordean bozkatu zenuten proposamena. Hemen gorrian justo, hau da bozkatu zenutena. Diktaminean, zaharkituta zegoen testu bat txertatu egin dute, eta egia esan ni konturatu naiz gaur arratsaldean.
Eta hau ez da zuek onartu zenutena, eta ez da zuzena. Zuzena da hemen txostenean dagoena. Beraz, orain udalbatzari proposatuko saiona izango da, zuek batzordean onartutakoa. Bai. Orduan, horren bestez, udalbatzari honako erabaki hauek hartu ditzan proposatzen zaio. Lehengoa, aurkeztutako alegazioak esestea. Bigarrena, behinbetiko izaeraz onartzea, hirigintza antolamenduko plan orokorraren azkarat 31 HJE agaratzeko plan partziala, ekimen pribatu bidez aurkeztua eta Pedro Izaskun eta Miguel Ángel Irazabal Beiti arkitektoek idatzia. Hirugarrena, erabaki honen eduki osoa Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea eta Gipuzkoako herrialde historikoan edapen handiena duen egunkarian edo egunkarietan argitaratzea zein alegantei pertsonalkin jakinaraztea. Lurzoruari eta hirigintzari buruzko ekainaren 30ko 2/2006 legearen 89.3 artikuluak xedatzen duenez, behinbetiko onetsi den plana hirigintza plangintzaren administrazio registrora bidaliko da gordaiatzeko. Bosgarrena, aurreko erabakia behinbetikoa da eta amaiera ematen dio administrazio bideari. Haren aurka, administrazioarekiko auzi errekurtsoa aurkez daiteke Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiaren Bilboko administrazioarekiko auzien zalan, 2 hilabeteko epean, azken argitalpenaren hurrengo egunetik aurrera. Eta 6. erabaki honen berri ematea udaliko idazkaritza eta kontu hartzailetza saiei dagozkion ondoriok izan dira. Aldeko bozkat. Hau batez, eskerrik asko. 5. puntuan, beste arautegi bat daukagu, kasu honetan baliogabea usteko, eta da taberna, kafetegi, jatetxe eta antzekoetarako establezimendu publikoen kokapena eta instalazioa arrautzen den ordenantzaren baliogabea, hasierako onarpena. Berdin, egon dira eskara desente, nik uste dut azaldu genuen batzordean, baina ja ordenantza zarrean taberna pila bat azaltzen dute eta ja martxan ez daudela, eta niso ez dut berritu behar degula. Eta han ordenantzat arautzen duena da gehiena distantziarena. Bestea, el resto del contenido está legislado por ordenanzas de rango superior. Orduan gure proposamena izango zen baliogabea ustea ordenantza hau. Azten geha hasierako onarpenakin, jende horren egongo da, jasotzeko jendearen iritsia edo aportazioak eta bar, orduan orain irekitzen da epea, 30 egunekin, egongo da jende horrean, eta jasotzeko dena. Hau jorratu genuen antolakuntzan, emaitza nik uste dut lau alde juntzan eta 3 abstentzioak, eta barkatu gaizki dago. Eta, orain bakoitza azalduko da bere posizioa. Herme, PSren posizioa, mesedez. Sí, esto fue una ordenanza que en su momento se hizo precisamente por el incremento de licencias de bares, ¿no? Llevaba un momento en que los bares estaban muy unidos, muy juntos, y eso creaba problemas, ¿no? Problemas con el vecindario y todo eso. Entonces, lo que se planteó fue hacer esa ordenanza quizá con la única finalidad de regular la distancia entre los bares. Pero creo que los tiempos han cambiado y las cosas ya no están para montar muchos bares, y entendemos que se pueda retirar esta ordenanza. Estaremos a favor. Euken Bildurun posizioa, mesedez. Bai, gu abstenitu, gu ustetago hau batez onartu genuen, gu ez ginean abstenitu. Hau batez onartu genuen, galdera egin genuen, zeintzan helburua, eta bai itzen genula tabernak edozein lekutan, azkenean eskumena udalbatzak dauka onartzeko edo ez onartzeko, dekretua hau kentzea, dekretua ez ordenantza kentzea. Zuzentzen dugu. Eta hortzan ez zerbait esateko? Ez hori azkenean hori araudia zarkitua dago, bere garaian zeuden herrien hainbat taberna piloa zeuden, eta zentzua zeukan igual zentzua bazun
araudi honek, baina gaur egune olako arazorik ez dagoenez eta beste araudi batzuk ere indarrean daudela, ondo ikusten dugu derogatzea kentzea, ez? Aldeko botoa. Vale, pues nik uste dut nahikoa dugu puntu honetan, idoi ez oso importa ebazpena irakurtzen duzu, mesai. Horren bestez, osoko bilkurari honako erabaki edokertu ditzan proposatzen zaio. Lehenengoa, hasieran honestea, taberna, kafetegi, jatetxe eta antzekoetarako establezimendu publikoen kokapena eta instalazio arautzen duen udel ordenantza arautzaile indargabetzea honako arrazoi hauengatik. Ordenantzaren helburua zen establezimendu publiko berrien jolas jardueren eta antzekoen instalazioa eta irekiera arautzeko irizpideak zehaztea. Baita lehendik zeudenak aldatzea ere, jarduera horiek oroar sortzen dituzten eragozpenak saihestuz. Ordenantza hori indarrean jarri ondoren baimendutako gehieneko zarata emisioak beste era batera arautzen dituzten legeak onartu egin dira. Jolas jardueren instalazioa aldiz 2025an onartutako aporen lehen aldaketan arautzen da. Kontutan hartu behar da, taberna, kafetegi, jatetxe eta antzekoen jardueren errolda nabarmen murriztu dela azken urteetan, udalerriko eremu bakar bat ere ez dagoela mota honetako jarduerez gainezka ikusita, eta beraz, lizentzia berriak ematea posible izan beharko litzakela ulertuta, antzeko jardueren artean tarterik finkatu behar izan gabe. Bigarrena, udel ordenantzaren indargabetze hori jendaurrean jartzea eta interesdunei entzunaldia ematea Gipuzkoako aldizkari ofizialean eta udalaren iragarki taulan argitaratuta 30 eguneko epean, erreklamazioak edo iradokizunak aurkeztu ahal izateko eta udalbatzak ebatzeko ditu. Epe horretan, erreklamaziorik edo iradokizunik aurkezten ez bada, behin betiko onartutzat joko da osoko bilkuraren berariazko erabakirik behar izan gabe. Aldi berean, udal ordenantzaren indargabetzaren testua udalaren web atarian argitaratzea. Eragindako herritarrei entzunaldi emateko eta beste pertsona edo erakunde batzuek egin ditzaketen ekarpen gehigarri guztiak biltzeko. Aldeko bozkak. Hau batez, eskerrik asko. Segarren puntuan dakagu etxe bizitza eraikinetan balkoiak eta terrazak eraikitzeko ordenantza egin horreko konsulta publikoa. Hau baita ere beste eskaera bat, nik uste dut jendea dago galdezka eta beharrezkoa daia martxan jartzea, eta horregatik ekartzen dugu hemen, ezta? Azkenean da etxe bizitza batzuk balkoiak ez dituzte, eta izango da ordenantza bat erregulatzeko nola eta ze kondizioetan izango da posible balkoiak eraikitzen. Hau lurraldean jorratu genuen, jorratu genuen informatiboa da, azkenean da esatea azten dela prozesua, jende horrean egongo da, eta 20 egun egongo da jende horrean, nire ustez, 20 egun, eta berdina jasotzeko ideak edo bakoitza esan nahi nuena, eta hasten da prozesua. Gero etorriko da borradore bat, onartuko dugu inicialmente, eta gero beste epe bat pasatzen duenean berriz, onartuko dugu definitivamente behin betiko. Hau jorratu genuen, edo hitzein genuen lurraldean uste duzala, nahi badezue zerbait esan puntu honetan, pues aurrera, zure txanda da berro. Sí, bueno, aunque es un tema informativo y no se va a votar, sí que queremos marcar nuestro argumento sobre este tema. Nos parece una iniciativa muy interesante. Como dije en la comisión, la pandemia puso en evidencia que era necesario que todas las viviendas contaran con un balcón. De hecho, hay un estudio que dice que hubo mucha gente con problemas psíquicos después de la pandemia, gente que no tenía balcón en casas, ¿no? Parece una pequeña tontería, pero creo que es un tema muy serio, ¿no? Y puso en evidencia eso. Yo creo que las distintas instituciones se han puesto en marcha con estos temas, han dado facilidades. Es verdad que va a ser una ordenanza que no va a ser fácil, por lo que nos dijo el otro día la técnico, no va a ser fácil de
de hacer, pero bueno, lo intentaremos por todos los medios porque entendemos que es bueno para la ciudadanía y sobre todo para edificios los cuales no cuentan con balcón o cuentan con balcones excesivamente pequeños, ¿no? Entonces, nos parece un tema interesante para trabajar. Eskerrik asko, Erme. Euken zerbait izateko puntu honetan. Bai, bueno, COVID garaian sortutako arazoak balkoi eta terraza falta etxe barruan egon behar izateak bultzatu du leku guztietan lege batzuk ateratzea, bai etxe bizitza berriarentzako, baina azken finean eraikita dauden etxeentzako ere onuragarria izan daiteken ordenantza bat da, regularizazio erresa ez dauka, hori azken finean bizilagun batek besteari behartzea, nahi ez duen zerbait egitera, azkenian pixkate gogorra egiten dan zerbait da ez. Eskerrik asko, agortzen EAJaren posizioa. Bai, hori da, azkenean bezataldek esandakorekin bat gatoz, bizikalditatea hobetzeko araudia izango da, kostako da, ez da lan arrasa izango, baina, eraikinen bizigarritasuna hobetzeko edo araudia egiten badugu, ateratzen badugu, primeran, eta oso positua izango da, noski. Bai. Norbaitek nahi dugu zerbait gehiago gehitu, ez? Euken ez. Orduan pasatzen dugu, hurrengo puntura. Informatiboa da ere, 7. puntua, Samuel Jaietan, taberna txotnak ipintzeko arautegia buruzko udal ordenantzaren 2. eguneratzea aurretiazko konsulta. Hau erdera esango dut, jende guztiak ulertzeko, eta, pixkat azaldu nahi dut gu nola ikusten dugu eta vale. Como sabéis, desde diversas asociaciones se ha pedido modificar la ordenanza de Chotnas. Nuestra voluntad como gobierno y como partido es tener la ordenanza más plural y funcional posible, evidentemente siempre dentro de la legalidad, y por tanto estamos de acuerdo en modificar de nuevo la ordenanza. Tal y como venimos diciendo desde julio, nos comprometimos a modificarla y en este caso ponemos en marcha ya el proceso. El proceso tiene distintas fases y como se hizo el año pasado, cuando lo modificamos por primera vez, volvemos a dar cuenta del proceso a los agentes implicados. Se ha iniciado el proceso de modificación, igual que hicimos el año pasado, y mañana mismo se publica en el tablón de anuncios del Ayuntamiento. Hoy una vez la pasamos por aquí, mañana la publicamos y empieza a contar el plazo de exposición pública, iniciando el plazo de exposición pública, como decías, para recoger aportaciones, ideas, ¿vale? Y entiendo que de esta manera cumplimos la palabra que dimos de modificar la ordenanza, en el que ya empieza a contar el plazo. En este caso hemos optado por 30 días hábiles porque tenemos las fiestas en medio y creemos que el tema ha suscitado el suficiente interés como para que la gente pueda hacer aportaciones y puedan tener en cuenta. Al igual que el año pasado, se volverá a mandar a las asociaciones del pueblo el aviso para que estén informadas y puedan trasladar su opinión o hacer los apuntes o las aportaciones que consideren necesarios. Y la idea sería, empezando desde ya, porque ya nos estamos reuniendo para intentar trabajar en la nueva modificación, la idea es trabajar con las asociaciones, el Jai Batzorde, los distintos colectivos y personas que quieran intervenir en el proceso para intentar llegar a una ordenanza lo más plural y válida posible para todos, ¿no? Posteriormente de ese trabajo, con ese texto que hayamos consensuado, habrá una aprobación inicial que también se volverá a poner a exposición pública y, al igual que se hizo el año pasado, volveremos a avisar a las asociaciones y agentes integrados para que en caso de que tengan alguna cosa más que añadir, se pueda, en caso que lo vean necesario, se pueden aportar. Se dará publicidad también a través de los distintos canales del Ayuntamiento y, finalmente, tras esa segunda exposición pública, si no hay alegaciones, se aprobará definitivamente la ordenanza. Si hubiera alegaciones, habrá que responderlas, igual que cualquier otro proceso. Sí, trasladar que es un proceso largo y laborioso y que intentaremos trabajar lo mejor posible para que sea el producto o la ordenanza mejor para que esté más acorde con las necesidades de todos, ¿no?
Y bueno, es un tema que tratamos en Antolakuntza, es informativo, pero bueno, abrimos una ronda por si queréis trasladar o dar vuestra opinión, pues adelante. Vamos a aurrera, Herme. No, como ha dicho el alcalde, bueno, es un compromiso adquirido de revisar y modificar en su caso esa ordenanza y los compromisos pues hay que cumplirlos. Por lo tanto, adelante. Bai, bueno, guk gure aldetik esan beharra daukagu lanketa bat egiten denean betik gora, alegazio beharrik edo alegaziorik ez da egongo lanketa aurretik egina dagoelako, ez. Berriro ere alegazioetara goaz, nun alegazioen ebazpenak gutxi gora bera erantzuna zein izan leiken pentsatzera asmatuta edo ez ematen dutenak, ez? Orduan, lanketa bat egiten denean mai batean, nun bakoitzak bere ekarpenak egiten ditun, eta ekarpen horiek ordenantzan kontuan eukitzen diren, alegazioak egon daitezke edo ez, baino ziur txikiagoak izango dira. Berriro diot, alegazioak egin behar dira, ez ekarpenak. Guretzako ekarpenak garrantzitsuagoak dira alegazioak baino. Eskerrik asko, Gortzanek. EAJ posizio. Bai, baina azkenean jendorreko epe horietan alegazio daude, ekarpenak daude eta beharrezkoa dira. Naiz eta mai batean edo naiz eta lanketa bat egin, beti egongo dira beste eragile, beste pertsonak non parte hartu ez dutenek eta beraien ekarpenak ere jaso behar diren. Beraz, egon daitezke naiz eta mai bat egon, bai? Eta hori ikusiko dugu orain, saiatu ginean iazko prozesuan, saiatu ginean araudi bat ateratzen, atera gendun, aurten jendeak eskatzen du beste aldaketa bat egitea, eta bai, eta posez hartzen dugu ere jai batzordeak amori hartu izana eta esatea ez, beraiek ere parte hartu nahi dutela aldaketa honen, araudi honen prozesuan, eta ea denon artean araudi hobe bat eta araudi hobeago bat ateratzen dugun, bai? Eskerrik asko, Gortzane. Herme zerbait gehitzeko, ez euken? Nik errepikatuko dut berriro, ekarpena eta alegazioa ez dira berdinak. Alegazioak ebazpen bat behar du eta ekarpenak lanketa bat behar du, ez? Eta guk dakigunez, ekarpenak etortzen dira ordenantza bat jarri ondoren, ados ez daudenean, alegazioak egin ez dituztelako edo ulertu ez dutelako edo batek daki, ez? Ez naiz jarriko aurreko ordenantzaren debatean, ustet hori egina dago eta atzeraka ez naiz joango, aurreraka jungo gea, eta alegazioak kontuan izatea besterik ez dugu opa. Gortzane zerbait gehitzeko. Bueno, hori, iztaldera, araudia aldatzeko prozesu administratiboa hasiko da, bihartik aurrera. Gero bestalde ere uztailean dagoeneko ja bilera batzuk egin dira, uste tirailean ere beste bat ere izan zela araudiaren inguruan lanketa edo egiteko. Eta hor ikusten da, lehen zuk aipatu dezuen bezala, konpromesoa dagoela araudi hori aldatzeko. Bestalde gainera, eski uztailean ere Plazimio Mujikako kuadro elektrikoa ere aldatu egintzan, osea, berez, eta horrela ikusten da, txondak izateko gogoa badagoela, eta ea lortzen dugun, denen artean, lehen osan dakoa,
araudia hobetzen eta horren urtean ere txornak izaten. Eskerrik asko. Bai, nire partetik hori esan detena, eta bai gonbidatzea herri guztiari interesa eukitzen duenari aprobetxatzea epe hau, sartzeko bere proposamena, bere idea edo zerbait gero kontuan edukitzeko, ezta? Bai, paraleloki egingo ditugu bilera batzardean eta bar, eta bueno, saiatuko gera lortzea arautegi on bat. Vale. 8. puntuan dakagu beste puntu informatibo bat, eta udaltzaingoaren barne araudiaren behin betiko onarpena. Onartu genuen hasieran orain dela ja egun desente, jende horren egon da, ez da alegaziorik egon, eta orduan onartzen dugu ja behin betiko. Martzen dugu. Ez dakit punt. Onartuta da, Ja, bai. 15 egun egon behar da jende horrean, ez publikatu da, eta dena. Bai, igual. Bai, bueno, hau ja bere prozesua jarraitu zuen, eta momentu honetan ez zenez alegaziorik aurkeztu, behin betikoz ja onartuta geratzen da. Gaon ja argitaratu da, baina indarrean sartuko da gaon argitaratu eta 15 egunera. Argitaratu da ja. Argitaratu da ja. Epea ja kontatzen ari. Epea kontatzen da, eta informazio zehatza nahi... Urriak 13an, posible da, Ez data ez dakit. 13 urte, egon falta direla uste dut. Baina, bueno. Bai, urrian sartzen da. Ez dakit zerbe puntu honetan zerbait esan, edo ez da, eta urtean suposatu dezet. Bale. 9. puntuan galderak eta eskariak, ez dakit arme zerbait esateko puntu honetan, ez euken ez da, agurtzen ez da, honeit bukatzen dugu, baina amaitzeko baino lehen bai gustatuko litzaidake urnetar guztia gonbidatu datorren jaiagoetara begira, Samielak, Arrosako Ama Virginia eta Susako jaiak parte atzera eta antolatu diren ekintza guztiek gozatzera. Espero dugu oso jaionak izatea eta askatasunez eta normaltasunez gozatzea.